Faustin Urrutia askoa naz, eta gaur egun Lagairun, batez be kolaborazio batzuk egiten dodaz irakaskuntzan. Ni hemen hasiko nintzen lehenengo urtietan, ikasle modure Derizoko udako ikastaruetan urte askotan, gero ja itzulpen zerbitzuen hasi nintzen lan egiten. Behar izan abenean edozein gauzatarako, ni prest egonaz, gehien bat izen da itzulpen ikastaruek eitzen. Euskarraren arluen, horre zeregin handiz egoten da beti. Eta horben itzat Lagairu beti izen da eskola bat. Zenik dakitzetena hemen ikasi dut, altxor bat moduen izen da. Bizkaieraren arloan hauxe dugulako erreferente. Bizkaian eta Bilbon Lagairu da. Inora joatekotan Lagairu da aukeratzerik onena. Beti izen da eta ondino izango da.